Ondo, bideotxo honetan zatikien arteko biderketak eta zatiketak bergogoratuko ditugu. Zatikien arteko biderketak. Adibidetxo pare batekin ikusiko dugu. Demagun, bizazpiren biderbieren daukagula, bai? Biderketetan, gogoratzen zareten moduan seguramente, egiten ziren goikoa goikoarekin, hau da, zenbakitzaileak biderkatu, hori goian jarri eta izendatzaileak biderkatu behan, bai? Beraz, geratuko litzai duke, bi biderbi goian, zazpi bider iru behan. Hau da, lau, zazpi bider iru, hogeta bat, lau, hogeta baten. Eta simplifikatu ezin denez, alaxe geratuko litzai dake. Beste bat, bizazpiren bider iru. Bergogoratu, zenbaki oso bat daukagunean, imaginatzen dugula bere izendatzailean bateko daukagula, bai, iru zati bat, bai. Orduan, gero, aurreko moduan, goikoarekin bi bider iru goian, eta zazpi bider bat behan egingo genuke. Beraz, bi bider iru sei goian, zazpi bider bat zazpi behan. Sei zazpiren alegia. Hauz ere, ezin denez simplifikatu, hola zeutziko genuke. Zatikien arteko zatiketak, bale. Beste adibidetxo pare bat ikusiko dugu bergogoratzeko, bai? Adibidez, iru bosten, zati iru bosten. Kasu honetan, zebaki bat zati bere buruan ni badakit ja emaitza bat izango dela. Baina guazen egitera zatikien arteko eragiketa bat izango balitz moduan, bai? Zatikien arteko zatiketak egiteko orduan, egiten genuen biderketa bat ere bai? Baina biderketa hau egiten genuen gurutzean. Orduan, zatiketak egiteko biderketak egiten ditugu, baina gurutzean, hau da. Egiten dut, lehenengo zatikiaren goikoa bider bigarrenaren bekoa, eta hori jartzen dut goian, hau da, iru bider bost goian. Eta behan, lehenengo zatikiaren bekoa bider goikoa, behan. Orduan da, iru bider bost goian, eta bost bider iru behan. Beraz, honek emateit goian amabost, behan amabost, eta esan dudan moduan, zati amabost bat. Beste adibidetxo bat, zenbaki oso batekin. Zenbaki osoa dugunean, jarriko dugu batekoa izendatzailean. Eta orain, zatiketa egiterakoan, badakigu egiten dugula. Goikoa bider bekoa goian, hau da, bi bider iru goian, eta bat bider bost behan. Orain, biderketa horiek egin da, bi bider iru sei, eta bat bider bost, bost. Beraz, sei, bosten litzateke. Hauze, ezin denez simplifikatu, ala zeutziko genuke. Guazen ikusten orain, eragiketa kombinatuak, bai? Beste adibidetxo pare batekin. Kasu honetan, daukat bi bosten zati erdiak hiru hamarren. Lehenengo, argi dago, zatiketa egingo dugula, prioridadeetan lehenago egin bar delako. Eta gero, kenketa, orduan, lehenengo urratzean zatiketa egingo dut, eta hurrengoan kenketa. Zatiketa egiteko, badakigu, gurutzean biderkatu behar ditugula. Zatikiak, beraz, bi bider bi goian jarriko dut, lau, eta bost bider bat behan jarriko dut, bost. Eta orain, hiru hamarren, esan dudan moduan, hurrengo pausorako utzi dut. Orain, kenketa bat egin behar dut. Kenketetan, badakit izendatzaile berdina jarri behar dugu hola. Beraz, bost eta hamarren multiplo komun txikiena badakit hamar dela. Beraz, bizatikiei hamar jarriko diet izendatzailean. Eta orain, nola kalkulatzen dugu goikoa? Beti bezala, izendatzaileak zatitu, bider zenbakitzaile, hau da. Hamar zati bost, bi bider lau, sortzi goian. Hurrengoa, hamar zati hamar bat bider iru, iru. Hauze, zegoen moduan geratzen da, hamarrekoa zeukalako izendatzailean. Eta orain, izendatzaile berdina edukita, egin dezaket, kasu honetan, zenbakitzaileen arteko kenketa. Hau da, sortziken iru, bost hamarren. Hauze litzateke maitza? Ez. Kasu honetan, beti begiratu behar dugu, simplifikatu daiteken, eta simplifikatu daiteke goian eta behan zati bost eginda, geratuko litzaidake erdia. Hauze litzatekela emaitza. Beste bat. Bi bosten zati erdiaken hiru hamarren. Kasu honetan zatiketa eta kenketa daukat, baina parentesi artean dago kenketa. Beraz, kenketa egin beharko dut lehenago, parentesi artekoa egin beharko dut lehenago, eta gero zatiketa. Orduan, hori izan dudan moduan, bi bosten utziko dut, zati, eta orain kenketa bat egin behar du. Zatikien arteko kenketa egiteko, izendatzaile berdina jarri beharko dut, bi eta hamarren multiplo komun txikiena hamar da. Eta orain, zenbakitzailea topatzeko, hamar zati bi, bost bider bat, bost litzateke lehenengoa, eta horrengoa, hamar zati hamar, bat bider iru, iru. Orain bai, kenketa hau egin dezaket, beraz, bi bosten oraindik, bi bosten zati, hurrengo pausurako utzikoet, eta izendatzaile berdina daukatenez, bosken iru, badakit dela, bi hamarren, bai?
Eta orain bai, zatiketa hau egin dezaket. Zatiketa egiteko bakigu gurutzean biderkatzen ditugula. Hau da, 2 bider 10 hogei goian eta 5 bider 2 behan, bai? Orduan, zer gertatzen da? 2 bider 10 goian eta 5 bider 2, egin dezaket biderketa eta gero simplifikatu, baina konturatzen banaiz. Hemen, 2 bat daukadala biderkatzen goian eta 2 bat zatitzen behan, kendu nitzake, bai? Bueno, sin más, hau egiteko beste modu bada, Ordan, 2 horiek kenduta geratuko zait 10 zati 5. Eta 10 zati 5 ere simplifikatu egiteko oraindik gehiago. 10 zati 5, 2 delako, bai? Vale. Hau zer litzateke, zatiken arteko ja eragiketa kombinatuak.